Kaixo espaldiko hilabete eta piku damakit bideoikin gabe, baino ez pentsa inoa ju naizenik, hemen segitzen dut. Pixka liatuta ibili naiz aste hauetan, eta bueno, ez dit bideo grabatzeko denboraik eman, baino ja bai, jazta, hemen ator berriz. Egia esan aspalditin neukan bideo grabatzeko gogoa. Kontua da, orain dela aste batzuk, bi asteburutan segido izan nintzen bi kontzertutan, bat Anoetako Gaztetxen, Glaukoman kontzertua, eta hurrengo asteburun Intxaurrondoko Kulturretxen Doktor Deseona. Eta kontzertu hoitako esperientzia eta bizipenetatik aterazan bideo hau egiteko ideia. Kontzertuetan kontutan hartzeko 5 elementu komentatu nahi dizkizuet. Nahiko elementu unibertsalak dira, baino bereziki eremu txikitan eta jende askorekin egiten dian kontzertutan kontutan hartzeko dira. Lehenengo elementua begibistakoena da, eta da altuera. A ber, nik 1,58 neurtze dut. Ba, imaginatuzuk, 1,80, 1,85 edo gehiago neurtzen dezula. Hombre, bazen nahi ez esatea, kontzertua hasita derrepente nere paren jartze balin bazea, bastanteko puta daite diazu. Gaina esan dakoa, lekua txikia baldin bada eta jende pila bat baldin badago, ez da maniobratzeko espazioik, ze bestela saiatu zaitezke pixkat iskina moitzen, edo beste aldeaka, eta lortzen aber estenarioa ikusteko zirrikituren bat aurkitzen dezun. Baina jende pila bat baldin badago eta ez baldin badago moitzeko lekuik, eta 1,85koa zure paren jartzen baldin bada, ba hombre, bere bizkarra sudurran parian gehatzen zaizu, eta hoi ikusiko duzu kontzertu guztin zehar. Bigarren elementua mugimendua da. Ez dut esaten kontzertu egin da geldi-geldion barra daukazunik, esku bat poltsikun sartuta, besten baso hartuta eta gehienez buruakin mugimendu hau egiten. Hoire ez da, eskatzen duten bakarra da konstiente izatea nuntza dauden, elkarri pegatuta gaudela eta ia ezertako lekuik ez da hola. Ulertzen dut, zuk musika izugarri bizitzea eta dantzaren bidez espresatzeko beharra sentitzea. Eta munduko leku guztia egongo balitz, oso ondo irudituko litzaiake. Baina eske zure mugimendu espasmodiko hoiekin ingurukok molestatzea dituzu, bai? Ze zuko laiken dezun bakoitzian, horrek suposatzen du ondokoak kolpe bat hartzen dula masailen, edo giltzurrunetan, edo pixka bat molestoa da. Eta mugimenduakin lotuta, badago beste elementu bat, igual ez da hain evidentea, dala hilea, koleta. Niko hain hile motza daukat, eta igual ez da ezin dut ondoin, baina hile luzeakin hemen goien koleta bat ike balin badezu, bai? Imaginatu hemendikan gelditzen dela latigo moduko bat, kontzertuko buru mugimendu bakoitzakin, mugitzen dana alde batea eta bestea, eta zure hartzen daun pertsonak latigazoiek hartuko ditula aurpegin. Gainea, altueranak ez bezala, honek oso soluzio erresa dauka. Moño batin, edo hemen bekalden iten dezu koleta, soluzio erresa dia, baina justu koleta latigoa, ba ez. Hirugarren elementua hitz egitea da. Berriz ere, ez dut esan nahi kontzertu guztia isilik pasa behar dezunik, eta gaina abestikin emozionatuta baldin bazaude eta oiuka abesteko gogoa baldin badaukazu, oso ondo irudituko zait. Edo kontzertuei buruzko komentario bat nahi baldin badiozu laguna inoizen behin ere, bale, normala da. Normala iruditzen zaitena da zure egunerokotasuneko penak, pozak, tristurak, arazoak eta denak kontatzen hastea areto guztiak entzuteko volumen baten. Bueno, a ber, kontatzen naizeana oso kotilo interesantea baldin bada, eta segun zein den kontzertua ematen, igual barkatzea izut. Baina orokorren, ez dakit, alako hitzeiteko gogoa baldin badaukazu, nahi baldin bazu egun iskina batea, edo atera zaitezte kontzertutik, baina eske batzutan, alako baruioa sortzen da kontzertutan, iruditzen zaitela, estenario gainen daudenekiko errespetu falta badala. Laugarren elementua erretzea da. Orain dela gutxi egin duten bideo bat ikusi baldin badezue, jakingo dezue ez ditutela erretzaileak ulertzen eta nik ez dutela erretzen. Kontzertutan erretzaileek bastante agobiatzen haue. Ze zure burua hemen baldin badaukat, zure zigarroan kea tragatuko dut, bai ala bai. Eta ke horre gaina ambientea pila bat kargatzen du. Hori keakin gertatzen da, baina daude baita ere erredurak. Ze, klaro, zuk zigarro bat baldin badaukazu, horrek suposatzen du zu txiki bat daukazula hor. Eta elkarri pegatuta baldin bagaude, erredurak gertatzen dira eta ai, ostia, holako zenbat. Eta zenbat zulo txiki, kamisetatan edo jertxetan. 5. puntua, mobilak dira. Alkolakin esaten den bezala, moderazioz erabili. Argazki bat atera nahi balin badezu, edo juistu grabatu nahi balin badezu abesti bat, ospitalen dagoen lagun bati asko gustatzen zaiolako eta kriston ilusio itaizulako bialtzea, bueno, bale, ulertzen dut. Baina ez zazu pasa kontzertu guztia, hola. Eta ia pertsona batzuna lotxagarria da. Doktor Deseon kontzertun, Intxaurrondoko Kulturretxen izan zanen,
abesti baten, bueno, askotan iten duten bezala, Francis eszenarioan atera beharren beste leku batetik agertu zen, eta beste leku baten hasi zen kantatzen. Foko bat zeon beha enfokatzen, eta bueno, oso ambiente intimoa zeon jarrita. Eta hola, Francis kantatzen aizala eta denak beha da gendela, hasi zen derrepente taldetxo bat, venga, jarri hor, argazki bat. Eta bi pertsona jarri zian Francisen aurren, gu guztiok Francisei behi da, eta derrepente bi pertsona jartzen dira bere aurren, eta argazki bat ateratzen hasteia. Ba inguruko danak flipatuta gelditu ginen, klaro, Francisek kantatzea aitaren utzi zion, tesantzun, ni hemen nahi naiz emozioz kantatzen, zerbait intimoa sortu nahien, jaki, para la fotito. Eta ez pentsa 15 urteko gaztetxok zianik, ez, hauek ja bere adina bat zeukaten. Olako gauzak ez, mesedez, kontzertu bateko oso momentu politia izorratzen aizeate. Ba horiek liake kontzertuetarako identifikatu dituten 5 elementuak. Baina bideo bukatu horretik bat gehitu nahiko nuke, eta da, pogoetan parte hartu behar balin badezute, edaririk ez eramatea mesedez. Nik ez dut pogotan parte hartzen, ez dakit jakingo dezuen pogo bat zer dan, bestela hemendikan jarriko dizuet irudiren bat, edo YouTubeen bilatzen balin badezue, seitu nik osiko dezue. Nik ez dut parte hartzen pogoetan, baina pixukideari gustatzen zaio, eta esan ziten kontzertuei buruzko bideo batin behar balin banun, mesedez, sartzeko goar bezala, esandakoa. Jendeak pogotan parte hartu nahi balin badu, oso ondo, baina ez dezatela edaria eraman pogora. Bueno, hoxe da dena gaurkoz, eskerrik asko pazientziagatik, hilabete eta piko aguantatzeagatik, eta jake justu oain udalako temporada hasten dan, naiz eta eguraldiak ala ez duen ematen, bueno, herriko festak eta laizzer hasiko dianez, aprobetxatu nahi dut gogorarazteko oain dela kasi urte bete, bideo bat egin nula txosnetako turnoi buruzko gauza komentatzen. Hemendikan jarriko den lotura zen ikuste interesante izaten segitzen dula. Eta hoxe da dena gaurkoz, eskerrik asko bideo ikusteagatik, eta hurrengora arte. Aio!